Konkastik abade berri bat bidaltzen dute ordena ipintzen, ipintzeko asmoarekin horrea gara, bidea, Doneiako bidea indartu nahi dutelako, fede bat, hizkuntza bat eta Erromako irizpideak indartu nahi dituztelako, eta aurkituko du horregan pizkat nasaitasun handiz dabilen jendea. Horien artean, bardo aita eta semeak kantatzen dutena latinez kantatu beharrean bertako hizkuntzan, eta gainera zer eta horregako kantu bat daukatea Karlomagnoren kontrakoa, ezta? Karlomagnoren semea izan zen konka sortu zuena eta Erromako imperioa bultzatzeko ahalegin handiena egin zuen leinua. Orduan, abadea konturatzen da bardo hori traba bat izango dela berarentzat, baina semeak oso ahotz polita dauka eta pentsatzen duk semearekin geratu, semea baitu egiten du, latinez ikastezan, latinez kantatuko duen monje bihurtzeko, eta aita deserriratu egiten du, kanporatu egiten du. Horrela azten da historia, semeak ies egitea lortzen du komentutik, eta berriro aitarekin kantuan hasten da, herri Elisak hori desafiotzat hartzen du ireintzat, eta soldadu eta dituen arma guztiak atzatik jartzen ditu, eta azkenean aukera bakarra geratzen da, eta da tragedia. Eta hasiera batean, kanpionen narrazioa oso laburra da, eta ematen du ez duela gauza handirik kontatzen, gauza bat kontatzen duela hori, gazean guk ere filosofia horrekin hartu genuen, Euskararen aldeko aldarrikapen bat dela. Baina, azten zara pizkat arakatzen eta hor gauza pilo bat azten da agertzen, pusle baten piezak bezala, hor daude trobadoreak, hor daude Iruña Arago eta Iruñako erregeagia zer egiten duen momentu horretan hor, Doneiako bidea bera nola sortu zen eta zertarako gauza asko ari da planteatzen, zergatik Konkastik datozen abade ikusten dieten leku hori, eta Oksitaniarrak ze papel daukaten gure gizartean eta Nafarroako 12. mendeko gizartean, eta holako gauza asko, pista asko ari zaizkigu ematen, hasiera batean guk pentsatzen genuen zirela zertzeladak edo zeharka jorratzen zituen gaiak, baina pizkanaka konturatu ginen puzle guzti horrek irudi bat ematen digula, eta horregatik jarri genion konkista itzineko konkista asiskoak azalduko du zer esan nahi duen, baina kanpionek gauza asko kontatzen dizkigu, ematen duena baina askoz gehiago hain narrazio laburrean.